Bueno, esango iz, puntualizazio bat, gizartean oroak dagona da pasotismoa gai honekiko. Etxipen sentsazioa dago hurbilenekoetan. Osea, eta badago arrisku bat. Denbora pasa ala, gero eta, osea, da, gauzak normaltzen doazen heinean, gizartearen gero eta sektore zabalago batek, bueno, ba, gai honetaz pentsaturez egitea, eta sufritzen duten gutxi horiek, gero eta bakarrago egotea. Hori izte guaztu behar, beraz, denbora kontra doan elementu bada. Hori, lehenengo reflexioa. Bigarrena, nik uste dut, ariketa zintzo bat egin behar dela gai honetan ere, eta, bueno, legalizazioa bilatzeko egin bada, egin dena, eta alderdien legeak eskatzen zuena, eta inork espero ez genuena, ulertzen ez dana gaurkoz da, zergaitik ez dan, bueno, ba, prosibilismo berdinakin jokatzen preso gaian. Eta gainera, jokatu dutenekin, zergaitik, ba, hartzen den horrelako kontrakide bat egin dute, niretzat, ez dut esango bide bakarra, baina bide egingarria izan daitekena, eta duintasuna mantentzen duena. Ze bide horretan eskatzen diren baldintzak edo izan dira oso antzekoa beste prozesu batzutan eskatu izan dena, adibidez Irlandan. Eskatu izan dena da indarkeria baztertzea eta biktimei eragindako mina aitortzea. Eta horrekin batera legeak eskatzen du erresponsabilitate zibila aldan neurrian bere gain hartzea. Baldintza horiek beteaz, bueno, ba, gutxienez graduz igotzen joateko aukera izan dute, egia da, lehengo gobernuarekin gehiago oaingoakin baino, eta noiz, batzuk dituzte 36 eguneko permisoak urtean, beste batzuk lanarekin ateratzen ari dira egunero, eta bar. Gaur daukagun gobernu, PP-ren gobernuarekin, egia da, baldintza horiek gogortzeko saiakera bat egon dela, plan berri bat aurkeztu du, eta hor, ba, bueno, ba, kodigo penalak sartzen duena bete-betean betetzeko eskatzen dute. Besteak beste, bueno, ba, bar, hor badago, artikulu bat, 80. artikula jasotzen duena, kolaborazioa. Hori ez dute bete, eta hori argi adierazi nahi dut, gezur asko esan delako gai honetan. Langraitz bide hartu dutenak ez dute hori bete. Beraz, nik uste dut, esan berriro diot, ez dut esango hori literalki bidea hori denik, baina oso antzeko izan beharko luke, eta denbora pasa ala, baldintzak gogortzen joango dira. Ze, zenbait sektorek PP-en, oso garbi dute, bueno, ba, zigorra bere osotasunean bete dadila, eta aterako dira, ateratzen diren. Horban, nik uste dut, eta beti aldarrikatu dut horrela, ba, eskera bertzalea, batasuna sortuk nahi duzuna, egin beharko lukela proposamen zehat bat gai honetan. Busti beharko litzakela, busti izan bezala legalizazioaren gaian. Berriro diot, denbora pasatzen ustean, presoen kontrako zera delako, beste abeste gainera, preso daude, ez ditzagun astu, ez desagun astu, preso daude. 2010-etik, hiru urte pasa dira, eta preso jarraizu dute.